bizitza honta ikastea etorri naz, zu bezala, energia aragilean naz, zu bezala, negatik inezaken gauzik onena, dudik gabe, netaz konturatzia. Zu bezala, netaz konturatzik implikatzen nire energiakin zer ikusi hauten gauzak. Aurrena, energia naz. Energioi zaintzen baut, parrasko inta, gustuko gauzak inta, nire akatsak edo nire utxunik edo nire ikasi berrak onartuta, hortako ohartu inbeut aurrena, hortik abitu niteke nire bizitza bizitzea. Itartinez. Itartinez toerik. Kanpotik ezintzu zure bizitza bizi. Saiatu bai, noski, saiatu. Hortako betetze jugu horrena, 30 edo 40 urte eta urren guk. Ja, ikasteko. Proposamena, ohartu zutaz. Ohartu. Ohartu, eta albazu iritsi onartzea. Batzutan iritsiko za, beste batzutan ez. Hortik aurrea, ez da inzaia. Edo intzat inditeke. Pausoi gabe oso zaiazu. Animo!